Gaiaren garrantzia kokatzeko esan behar dugu, pasaden astean Euskal Herritar bat, Tomas Madinak, tortura berriro ere salatu duela. Atxilotua izan zen, inkomunikatua izan zen, eta 3 urtetan ezagutzen ez genuen tortura salaketa bat egin zuen Tomas Madinak. Pentsatzen genuen gai hau garrantzitsua zala, salatu behar zala indar osoz, eta horretarako ekimen bat erregistratu genuen hemen parlamentuan aurrera eramateko. Gaur jakin izan dugu PNV, PSOE eta PPek osatzen duen maila bertan bera utzi duela ekimen hau aurrera jarraitzea eta eztabaida hau orain eman ahal izatea. Kendu diote urgentziaren eskaera eta berez horrekin urrirako bidaltzen dute eztabaida hau eta erabaki dute ez ematea plenoan, baizik eta giza eskubideen batzordean egitea. Gaia nolabait gaiaren garrantzia kenduz. Hau guztiz salagarria, guztiz lotsagarria iruditzen zaigu, izan ere ulertu dezakegu PP eta baita ere PSOek estatuko seguridade indarren defentsa egin nahi izatea, ulertu dezakegu azken finean eskatzen genuen barne ministroa den Fernández Díazen dimisioaren kontra jarri nahi izatea, baina ezin dugu inolaz ere ulertu nola PNVek bat egin duen ekimen hau errefusatzean. Ezin dugu ulertu ze interes sakonak, ze interes ilunak egon daitezken PNVrengan horrelako gai benetan deitoragarria eta guztiz salagarria eztabaidatzeko ekiditea hemen parlamentuan bertan.